Helio atomoaren oinarrizko egoera aztertuko dugu. Lehenengo eta behin, gogora ezagun zein den helio atomoaren kasuan, daukagun Hamilton-darra. Hau da bat elektroari dagokion ekarpena, bi elektroen arteko elkarrekintza kontutan hartu gabe. Hau da, bi elektroari dagokion ekarpena eta azkenik daukagu bi elektroen arteko elkarrekintza. Hementxe erabiliko dugun hurbilketa, perturbatiboki izango dugu. Orduan, perturbatiboki aztertuko dugu, izatez lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatuko dugu. Orduan, gure erreferentziako Hamilton-darra hau izango dugu, non bi elektroak independenteki bezala kontxiatu ditzakegun, eta Hamilton-dar bakoitza hauen autofuntzioak eta autobalioak ezagutzen ditugu. Eta gero bestaldetik, perturbazio ekarpena bi elektroen arteko elkarrekintza dugu. Orduan, esatean ari garen bezala, Hamilton-dar bakoitza hauen autofuntzioak eta autobalioak ezagutzen ditugu, izatez dira atomo hidrogenoidei dagozkiene. Izatez hementxe Z hori esplizikuki jartzen dugu atomo hidrogenoideren irudi hori nolabait jarraitzeko, baina badakigu helioaren kasuan Z hori bikoa dugula. Orduan, hementxe daukagun Hamilton-dar honen autofuntzioi dagozkien zenbaki kuantikoak, gora ezagun bat partikulei dagozkienak behintzat, bi partikulekin gauza bera, dugu N bat, L bat, ML bat eta espinarekin lotutako MS bat daukagu, eta autobalioa jarriko dugu, autobalioa bakarrik N bat zenbaki kuantikoa jarriko dugu, 0 hause jartzen dugu, ze elektroen arteko elkarrekintza kontutan hartzen ez dugulako, eta hementxe berriro autofuntzioi dagozkien eta zenbaki kuantiko berdinarekin. Oso ondo, orduan, hementxe agertzen zaigun keta honi dagokion uin funtzioaren adierazpena gora ezagun zein den, alde batetik badaukagu ekarpen erradiala, N bat eta L bat zenbaki kuantikoaren funtzioan, gero daukagu harmoniko esferikoa L bat eta ML bat zenbaki kuantikoaren funtzioan, eta azkenik daukagu espinarekin lotutako ekarpena. Espinorekin lotutako ekarpena. Ezta, hementxe daukagun lehenengo ekarpen hause honek ematen digu zein den adierazpen aldagai aldagai espazialetan, eta azkenik hementxe daukagun ekarpena ematen digu espinarekin lotutako ekarpena daukagu. Orduan, hause dugu uin funtzioari dagokionez. Gero bestaldetik, hementxe daukagun autobalio hori dagokionez, gogora ezagun zein den autobalio horrektuen adierazpena, N bat 0 hori duen adierazpen osoa, non hementxe parametro guztiak agertzen diren, gero lehenengo eta behin Z karratu, gora ezagun helioren kasuan Z hori bikoa dala, eber lau, bider M, zati, bi, lau, bi, epsilon azpi 0, karratu, hause dugu adierazpen osoa, zati N bat karratu. Eta hementxe daukagun hidrogeno atomoari dagozkion oinarrizko egoera hau izango litzateke, N berdin bat izanik, eta gora ezagun horren balioa elektroivoltetan minus 13,6 dala, beraz, bestera batean, bere adierazpen numerikoa jarrita, dugu minus 13,6 zati N bat karratu bider Z karratu elektroivoltetan adierazita. Hau da batez ere goratzeko autofuntzioak eta autobalioak ditugun adierazpenak. Kasu honetan, oera horretan kalkulautako partikula bakoitzen energia mailak izan ditzakegu, hemen izango batez ere guri kasu honetan bakarrik oinarrizko egoera interesatzen zaigunez, orduan bakarrik lehenengo bi mailak izatez lehengoarekin bakarrik geratu egin gaitezke, baina pixka bat gehiago jartzeko, jarriko dugu N berdin bat, N berdin biri dagozkien mailak ditugu, izatez hemen N berdin batekin ordezkatzen badugu, orduan ateratzen zaigun energia N berdin bat eta Z berdin birekin ordezkatzen badugu, oinarrizko mailari dagokion energia minus
4,4 elektrovolt ditugu, eta n berdin birekin ordezkatzen badugu minus 13,6 elektrovolt. Oinarrizko mailan egonda, bi elektroiak n berdin bat egoeran egongo dira, hori bai gero bestaldetik, hemen ez dutu jartzen spin egoera, baina argi dago spin egoerak diferenteak izango direla, eta egingo duguna izango da adierazpen edo uin funtzioen adierazpen espazial alde batetik eta spin egoera bestaldetik aztertuko dugu. Lehenengo eta behin, oinarrizko egoerari dagokion energia horregatik jarriko dugu E0 oinarrizkoa dugulako, hurbilketa independente horretan, elkarrekintza kasu honetan ez dugu ezertarako kontutan hartzen, orduan bi elektroiak oinarrizko egoera honetan egongo direnez, orduan izango dugu bi aldiz E bat, N bat, eta bi N horiek bat direlako, eta orduan guztira ateratzen zaiguna da hau bider bi, azken finean, beraz minus 108,8 elektrovolt. Beraz, hau energiari dagokionez. Eta uin funtzioari dagokionez, oinarrizko mailari dagokion keta edo, oinarrizko uin funtzioa denez ordan azpi 0 hori jartzen dugu, hori adierazteko, ordan bi elektroiak egoera berdinen egongo dira, hau izango dugu bat elektroi dagokion keta, bi elektroiari dagokion keta, non hemen txakartzen diren zenbait kuantikoak dira, N bat daukagu, L N bat izan da bakarrik 0 izan daiteke, ML beraz bai eta 0 izan daiteke, eta gauza bera bigarren elektroekin. Hau da, hemen txaukagun uin funtzioa ekarpen espaziala kontutan hartuta, eta gero bestaldetik kontutan hartuko dugu zeintzuk diren spin osoari dagokion uin funtzioak. Eta gero, kontutan hartzen badugu, hemen txaukagun uin funtzioa derrigorrez elektroiak ditugunez, antisimetriko izan behar dela, orduan spin egoera osoa bakarrik singletea izan daiteke, non hor antisimetrikoa dugulako. Beraz, hau dugu singlete egoeran egonda, spin osoari dagokion zenbaki kuantikoa 0 dugu, eta horrela izan da, beraz, ms baita 0 izango dugu. Beraz, hau dugu singlete egoera. Eta izate singlete egoeran egonda, egoera honi baita parahelioa deitzen zaio. Egoera honi parahelioa deitzen zaio. Beraz, badaukagu lehenengo hurbilketan zein den energia eta zein den uin funtzioa. Baina honen azpian dagoena da perturbazio teoria eta oraindik aztertu behar dugu gertatzen den elkarrekintza horrekin. Eta behintzat egin dezakeguna da, horretarako egin dezakeguna da, eta aldi berean erabilgarria izango da baita justifikatzeko da, zen urritan justifikagarria daukagun elektroien independenteen hurbilketa aztertu beharko dugu egiten dugun elkarrekintzarekin. Eta horretarako egingo duguno elkarrekintzarekin egiten dugu. Oloran, elkarrekintzaren ekarpena, lehenengo ekarpena behintzat aztertzeko, lehenengo ordeneko perturbazio teoria egingo dugu. Beraz, lehenengo ordeneko perturbazio teoria egingo dugu. Orduan, hortxe egingo dugu, hurbilketa horretan, lehenengo ordeneko perturbazio teoriari dagokion energia, hementxe bat honekin adierazten ari gara, lehenengo ordeneko perturbazio teoria egiten ari garela, eta lehenengo ordeneko perturbazio teoriari dagokion energia da 0 ordeneko energia, lehen kalkulatu duguna, gehi aldaketa. Gehi oinarrizko egoera hori dagokion aldaketa. Eta aldaketaren adierazpena zein dugu? Perturbazio teoria horretan, aldaketa dugu, oinarrizko kalkulatu dugun, oinarrizko egoeran egonda, elkarrekintzaren Hamilton darrei dagokion batez bestekoa. Hoize dugu perturbazio teoria dugun adierazpena. Eta zein da hemen txaukagun adierazpena? Adierazpena hause ateratzea, nahiko simple da, bakarrik egin behar duguna da, hemen txaukagun integral honetan oinarrizko egoeraren adierazpena ordezkatu eta baita Hamilton darren adierazpena ordezkatu. Eta geratzen zaiguna ekarpena ondorengoa dugu. Ekarratu zati lau pi epsilon azpi 0, integrala R baten eta R
biren espazio osoan egin behar dugu, lehenko hementxe izango litzateke, bat partikulari dagokion uin funtzio espaziala, bi partikulari dagokion uin funtzio espazial berdina, espinarekin doazen ekarpenak haren integralak, Hamilton darra, hementxako Hamilton darra espinen independentiak direnez, orduan espinen integrala edo biderkadura eskalarra egiterakoan orduan desagertzen zaigu, batekoa ateratzen zaigulako, bi hauen espin egoera berdina dalako. Eta gero zati, R bat minus R2. Hau da egin behar dugun integrala, barkatu hemen, ahaztu zait, moduluen karratua jartzea. Hau da egin beharreko integrala, horretarako kontutan hartu behar dugu, hementxe ordezkatu behar dugu, hementxe uin funtzioa bakoitzari dagokione adierazpenarekin, esate baterako honi dagokion adierazpena izango litzateke gora ezazuen R bat 0 R zati R lau pi horrekin, ze hori da hementxe kasunetan ateratzen zaizkigune zenbaki kuantikoak, N bat, L0, eta gero hau izango litzateke I0 zerori dagokion uin funtzioa. Beraz, hementxe agertzen den integrala ez da bat ere erraza egitea, aldagai aldaketa bat egin behar dugu, hementxe bakarrik jarriko dizuet zein den hementik ateratzen den adierazpena. Eta integrala hause egin eta gero ateratzen den adierazpena ondorengoa dugu. Da, minus, bost, zati lau, bider Z, bider hidrogeno atomoari dagozkion, hidrogeno atoman dagoen elektroi dagozkion oinarrizko energia, bai? Era honetan beraz, honen funtzioan jarriko dugu. Gora ezagun, honi zenbakizko balioa jartzeko edo buruan eukitzeko hau dugula minus 13,6 elektroi volt. Beraz, hementxe ordezkatzen badugu, helio atomoan dugun adierazpenarekin ordezkatzen badugu, guztira ateratzen zaigu 34 elektroi volt. Hau negatibo izan arren, hementxe daukagun balio hausen negatiboa dugu, ordan guztira zer esanik ez positiboa dugu, hementxe daukagun integrala positiboa izan behar dugulako. Orduan, hau da atera zaigun elkarrekin zeren batez bestekoari dagokion ekarpena. Orduan, joango gara eta aztertuko dugu zein den azkenik lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatuz daukagun ekarpena, dugu lehenengo eta bain E0, hori da lehen kalkulautakoa, 108,8 elektrovolt, gero aldaketa hori lehenengo ordeneko perturbazioan daukagun aldaketa da 34 elektrovolt. Bueno, interesantea da ikustea hementxe daukagun aldaketa hause honekin zer ordeneko perturbazio teorian, zer ordeneko ekarpenarekin alderatuta dala 130 gutxi gora bera. Beraz, bueno, aldaketa importantea da, baina, bueno, hortxe nolabait ematen du mugan gaudela, hau da, perturbazio teoria aplikatzerako orduan, ematen du nolabait mugan gaudela, ez? Beraz, ez da erabat arbuiagarria daukagun lehenengo ordeneko ekarpena, baina, bueno, baintzat, 3 aldiz txekiagoa, ez? Gutxi gora bera, konparatzen badugu zer ordeneko ekarpenarekin. Eta, bi hauen batura egiten badugu, ematen diguna da minus 74,8 elektrovolt. Bueno, eta zein neurritan egokia den emaitza hause, interesantea da konparatzea emaitza esperimentalekin, kasu honetan emaitza esperimentalak ditugulako. Eta emaitza esperimentala da minus 78,8 elektrovolt. Bueno, ikusi duzuenez, lehenengo ordeneko perturbazio teoria naiz eta bakarrik lehenengo ordenekan geratu, baina ez gaude, emaitza esperimentalen gandik, ez gaude horren urrun, ez? Eta zer esanik ez, zer ordeneko ekarpenarekin konparatuta asko hobetu egin dugu lehenengo ordeneko perturbazio teoria sartu ezkero, ez? Beraz, zer esanik ez, hemendik bakarrik lehenengoa kontziatu dugu, baude beste ekarpen batzuk kontziatu dugunak, baina, bueno, esperimentalekik, bueno, ez gaude horren urrun. Bueno, hori bai, interesantea da, emaitza esperimental honetatik aparte, interesantea da beste gauza batzuk. Orduan, beraz, hemen
Ata honetan, aztertu duguna, izan da, helio atomori dagokion oinarrizko egoera, aztertu dugu ze ordeneko perturbazioak lehenengoa, aztertu dugu zein den uin funtzioa, eta hementxe interesantea dugu, zera dugu, naiz eta gure Hamilton darra espinaren independentea izan, oinarrizko egoerarei dagokion espin osoa zero dugula ateratzea, ez? Beraz, nolabaiteko simetria, antisimetrikoa izan behar izateak inposatutako ondorio bat dugu. Eta hori dalata, orduan, heliori parahelio egoeran dagoela esaten dugu. Hori da alde batetik atera dugun emaitza, eta gero bestaldetik ere, atera dugu zein den oinarrizko egoerari dagokion lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatuz, dagokion energia esperimentalen negatik, nahiko horren urrun ez dagoena.